Juan Martin Elespururen podcasta, Minpeko barik. Kaixo, egunon. Zaera zar batzukin nator. Bost. Euskisa ertzian, eznia pertzian, eta neskatxak etxian. Antxeinako mentalidadia, ez da? Osea, euskisa sartzen, eznia pertzian, orduan, afaltzeko eta eznia egozi eta pertzian egozi eta afaixa izatezan, eta ordu urtarako neskatxak etxean. Mutilak ez dago izaten. Haintzinako mentalidadea, ez da. Bigarrena. Zaharrei bizkorri biltzeko eta onmiei geldi egoteko ezatia berdina da. Ez dago esplikazio biharrik. Zaharrei bizkorri biltzeko eta onmiei geldi egoteko ezatia berdina da. Hirugarrena, zorrei olixua. Ez dakit entzungo zeinan, baina lehen asko esatezan. Batek zorra zeuskala eta zorrei olixua. Da, karo, hor, zor eta zor, zorgor, izjokoa dago, ez da? Zorrak eta zor edo zorgor torpea da, orduan. Zorrei olixua. Laugarrena, hau gaur egunean ez da entenditzen, egunak egun lan. Zer esan nahi da horrek? Linutik eguna egitea. Lan asko zeukan, linu gintzak, lehenengo linua erein, gero jorratu, gero etara, gero potzuan sartu, gero bigundu, gero kardatu, gero ez dakiz zer. Azkenean, eunak eun lan. Eta bosgarrena, Campo la Rosa, etxekakatzu. Edo, kanpoan uso, etxean otso. Esan nahi berdintzua da. Badago jentia, kanpoan La Rosia modukoa dana irribarria eta dana gozotasuna, eta etxean berriz kontrakoa. Eta Campo la Rosa, etxekakatzu, kanpoan uso, etxean otso. Eta baina, Bergarako euskara liburutik aspaldi jabeatzen da 88an argitaratutakoa da. Da hor, halako txiste edo iskirimiriak esate jakon zazoi baten. Eta irakorriko ditut beste bost. Batek triste. Ni jaukat suerte malapartauanik. Zer ba? 8 urte monagilo, ibili, eta sakristau benitzuan izan. 2 urte soldau, eta beste 3 gerran, eta kabo izatera benitzuan jo. Pentsaik, ni jaio nintzen egunean, 16 jauan etxean. Urrengoa. Tontoarro kalamidade kerten bat ez. Ze uste opa, bakarrik gala. Antxinan, bi itxuk
txirtxila harrapatzen eizi arduen. Txirtxila harrapatzea, orduan oso zera izatezan, Kirol basarritzen da, da kalian igual bai, bi itxuk txirtxila harrapatzen ziarduen. Han zebitzen zuluan sotza sartu eta txirtxila etaratzeko ezmotan. Bajatok, esaten nahi zeben. Eta baitxa etorri be, baina trena. Santa Maina osteko tunelian ziarduen txirtxilbila. Santa Maina ostian bergarer. Azken aurrekoa. Bueno, hau esto giria, eran eta eran da sekula pagau ez? Noiz pagau behar ditu zorrak? Tabernarixak azarre. Apuntau itzak. Apuntau. Nuzarte jarraitu behar joa eta apuntatzen. Nik fuego esan arte. Azkena, aitzak eskolatiz negarrez etorren mutikoan negarrez etorren eskolatik eta ze pasatzen jak? Maixua join hau, Brasil nun dagon, enekizilako, ondo injosk, urrengoan hobeto begiratu gauzak nun lagatzen dituan. Hoxe, besterik ez, urrengo arte.